Kaixo, bueno, seizea eta zea iritsi gea, eta hemen esplikatukoet adimen artifiziala edukin sorrerarako nola erabili aldeun, bale? Orduan, aurreko erronkan, sormen prozesuako adimen artifiziala erabili deu, eta bertan, irudi batzuk eta informazio bat iragazten egon gea, eta bain hortik abiatuta, helburua izango zen edukin sorrera egitea, eta 2025ko, udako azazkalen joeren inguruko eskurri bat sortzea izango zen helburuetako bat, eta beste bat, irudi eta testu bidezko infografia bat. Orduan, adimen artifiziala eduki bisualak sortzeko erabiliko deu, eta gure sormen prozesun diseinuei balio erantzi bat emango jo. Gero ere, aipatzea gustatuko litzaiake askotan copyright arazok eta irudik daudelako ez daudelako eskuragarri erabiltzeko arazoa daukaula irudik erabiltzeko gure sormen prozesutan edo lanetan, eta orduan adimen artifizialak hortako lagundu dakiuke gu sortu alditeulako gure irudi propio horiek, bale? Orduan, prompta idagokionez, ja beste bideotan ere hitzein deu prompt bat zer dan, eta azkenen izangoa adimen artifizialai emango joan agindu bat, bale? Orduan, promptoi edozein kasutan lanen gaudela beti izangoaz, izan barko eduki zehatza, erabilkarria, argia espezifikoa eta hitzkakok erabili beharko ditu, bale? Eta kontestu zehatz bat emate baieu, hobeto definituko egu guk bilatzen nahi gehan bilaketa hoi, bale? Orduan, kasu baten eduki bat sortu nahi badeu, bai definitu beharko jau ze eduki mota zena, eta esku horri bat, infografia nahi dut, laburpen bat itean nahi dut, bezeroentzako fitxa tekniko bat sortzea nahi dut, bale? Orduan, helburu jakin batekin pixka definituko dugu ze eduki nahi deun sortu. Gero testu ingurua zehaztuko jau, ze publikontzako edo zeinentzako edo noako da, bale? Eduki hau. Gero ze letra mota erabiltzea nahi dut, ze estilo, ze kolore, bai? Hoi dena ere gehitu halko nioke, bale? Eta gero ere estilo estetikoa pixka definitu beharko nioke, zeren baitan emotikok non nahi dut, kolorek eukitzea nahi dut, minimalista izatea nahi dut, bale? Eta horrez gain ere, edukiak esortzeko garaian, alkoetera bakitzekin zamota nahi duten, hau laburtu, hau moztu, alderatu, itzuli, orduan, zehaztutakon promptak, jahungo zait, nik naeten sormen prozesuako, lana egiten, bale? Eta gero, irudi bidez ere alditut prompta eskatu, irudik sortu nahi baitut, bale? Orduan, hortako ere berdina, hitzkakoa, testu ingurua definitu beharko jot, eta pixkat zen nahi deten bilatu. Orduan, irudia zen nahi dut, retrato bat izatea, ilustrazio bat, irudeneotea, ze kolore nahi dut eukitzea, pastelak, txuri beltzak, estiloa, korearra, barrokoa, garaia, ze tamaina eukitzea nahi dut irudiak. Horrez gain, zertarako erabili nahet. Instagrameako da, horizontalen bideo bat iteko da, eta gero ze fitxategi motatan nahiko nuke gorde irudioi orduan horren baitan ere, sortze prozesu bat ingoliake. Bale? Orduan, promptai dagokionez, bi adibide jarriko ditut nola ingo genuken. Adibidez, ezingo nuke jarri sortu azazkal irudi bat edo infografia bat nahi du, bale, hitzgakoa testu ingurua dena falta zaiolako, eta hemen bi prompt jarritut ondorengo erramientakin adibide hauek erabiliko ditugu. Orduan, testuako erabiliko deun adibidea edukirako izangoa sortu kanbarako infografia bat 2005ko 25ko udako azazkal joerei buruz. 16-25 urteko neska gaztei zuzenduta, kolore pastelak, emojiak, eta checklist bat erabilita, letra tipo modernoa eta ikonografia minimalista nahi dut, bale? Orduan, urrengoa atazen, testun hoi jarriko jot, bale? Orduan, ikusi zue, da hola urtea, ze publikoi di joan, ze kolore, elementuk nahi baitut erabili. Eta gero, irudia idagokionez, dale erabiliz, adibidez jarriet, baina beste aplikazio bat ere probatu alko genute kopilot izango zala, bale? Nahi dut, udako estetika naturala, lore detaiek eta kolore berok dauzkan
iragarki bat, bai? Eta orduan, helburua zer da estetika zentro baten zerbitzuak sustatzea, 35 urteko emakume sofistikatuentzat, bale? Orduan kartel publizitari bat iteko iradokitzen nahi naiz. Orduan, azalpena dagokionez, edukien sorrerai dagokionez, orduan. Hor, alditut erabili adimen artifizialeko tresnak, ChatGPT, bai? Edo DeepSeek, eta horiek edukiak testu laburrak aldizkiate sortu, bai? Checklistakin, azalpen txikiak eman, titulokin jolasteko aukera emateiate. Eta DeepSeek aplikazioak adiez prompt luzegok eta tekniko gorako erabilgarria dare bai, vale? Eta, bueno, testuen itzulpena, simplifikazioa egokitzapena, hori ere biak eukiko lukete. Vale? Orduan, horrea bagoaz, testua idagokionez, hartuko bagenun lehen aipatueten prompta, infografia bat sortu nahi detela, vale? Jarriko nuke prompta, kasu hondan ChatGPT-na, eta eskatuko nioke infografia horren edukia egiteko, adibidez, pixkat azkartzeko, prompt berdina, DeepSeekei jarriot, eta hemen udako azazkal trendak, ze joerak dian deskribatu izkia, emotikono jarri izkia, eskatu joten checklista ikustet daukatela, vale? Eta hemen letra tipoa, kolore paletak eta estiloa, vale? Zehaztu. Baina ez da nik naheten bezala, ze kolore paleta pastelak zuri garbia jarriu, eta bueno, pues, hor esplikatzen nahiko nuke. Vale? Eta adimen artifiziala idagokionez, pues, hemen zer dator indartxu hau dan, vale? Orduan, bost proposamen indizkia, vale? Inspirazioak, efektu bereziak, tip estetiko bat, diseinu estetikoa zehaztuit, baina adidez kasu hontan, checklista ez dia jarri, bai? Eta adidez gorako, lehen hau neukan baten indu, ikuste dugu adiez hemen falta ingo zala, bale? Orduan, gero zehaztapenetan ariketan ikusiko dugu, nola gehitu aldien, ze guk nahi deun prot guztia ez dunen bete, hausnarketa bat inbarko dugu, ez ekin zalditeunin oiteko, bale? Orduan, aurkezpenea jungo ginen, bale? Eta ikusiko genuke, ze herramienta eukiko nituke, jabein edukien sorrerarako testua iragazten jarri eta ideiak eskatzen ju naiz, bale? Eta, nik pentsatuet irudi bat nahi detela, bai? Orduan, irudi deskribatzaile bat sortzeko prompta, lehen hau esplikatueten prompta, bale? Kasu hontan, erabilialko genuke dala ChatGPT-ko estensioa edo kopilotere, bale? Eta kasu hontan froga, pues kopilotekin ingo dugu, bale? Ze bastante kostatzen zaio irudia prozesatzea. Denbora behar du, orduan irudia prozesatzen jartzeu. Kopilot irekitze deu, hemen jartze deuna da, ez dut esplikatu, nuevo, crear una imagen, eta crear una imagen jarritakon kopiatuko jau prompta, bale? Eta ja hor, irudia sortzen hasiko zaitu. Vale? Eta ingoik, pues, irudia sortu. Orduan, kasu hontan pixkat aurreatuko naiz, eta, aurreko agorratu inda, baitxo ingo deu irudioi sortzea, eta bitarten, jongo naiz ikustea, beste edukik sortzeko beste ze aukera daukaun, bale? Canva, eta kopilotek ere, designosoak testuk eta irudi estilo bateratuekin sortzeko aukera emateit, bale? Orduan, beste aukera bat edukik sortzeakon, azkenen ChatGPT eta DeepSeekin behakiteit egitura infografia, baina hasieran aipatueten bezala diez Canvarako jartzezun. Orduan, edukioi hartu eta gu Canvako infografia baten sartu aldeu eta jutegea hor egituratzen. Beste aukera bat da Canvako adimen artifizialeko aplikazio erabita beak sortzea, bai? Ja urkezpena. Orduan, hemen prompta kopiatze jotenen Canva jute banaiz, ezkerren hemen daukat Canva ia, esplikatuetela aurrez, eta hemen redaktar un dokumento eta 10 kasu hontan prompta jartzeu laburpen bat nahetela, bai?
laburpen bat, 2025ko udako azazkal joerei buruz, 16-25 urteko neska gaztei zuzendua, kolore pastelak, emojiak, checklist bat, erabilita. Letratipa modernoa eta ikonografiak nahi dut, bale? Orduan, lanen jarriko dugu. Vale? Eta bitartan, goaz iragaztea, eta hau izan da, kopilotek emandian sartutako promptakin, vale? Neska gaztea, 35 urte, udako estetika, bai? Testua jarrio, loreka agertzeia, kolore pastelak, kolore berok eskatzen genizkion, eta hindu, vale? Orduan, bueno, emaitzak ikusten goaz, eta hemen ere lanen jarrietenen laburpena egiten, vale? Hemen azazkal joerak, lehenengo azalpen bat eman dia, vale? Eta, bueno, hemen checklista egiteko, beak laukitxo egin beharren, lau aukeratan india, egia da, igual emotikono beste dipsik eta txapjeteak aukera gehiago eman dizkiatela, baina, bueno, ikusi alditut edukiak sortzeko ze aukera emateizkian, vale? Orduan, behin eduki horiek sortuta dauzkatela, bueno, izango zen iragazketa eta konvergentzia, hautatu egokiena, vale? Orduan, hortako, autoebaluariazarako galdera batzuk ingo itegu, ez? Erabilin nahi dudan publikoarentzat egokia da, estetika eta mezua koherentea dira zer aldakutuko nuke. Nire markakin bat dator, bestalde, informazio fidagarria behar bada, bermatuet erreferentziak dauzkatela, nik eduki hau sortzen nahi zait eta eduki hau kontrastatuet referentzia puntuk ikusitut estetika alorreko aldizkarikin, edo esan genuen bezala Bing IA edo Perplexity bezalako informazio iturri fidagarrik emateizkian lekukin kontrastatuet, orduan, ikusi beharkoet lanan baitan, beharrezkoa dan eta hausnarketa hoi, norbeakin beharreko hausnarketa da, bai? Orduan, galdera hauetatik abiatuta, urratxea pasako ginen, eta horri izango zen, gomendioak, ez da, nola formulatu hobekuntzak adimen artifizialari, bale? Aldaketa horiekin nahi dutenen, ninjun behar dut, pentsamentu kritikoa ibiltzen, eta erabilitako irizpide guztikin, nire emaitzetik hurbilago egoteko ekintzak iten. Orduan, adibidez, irudia idagokionek, koloreak nire iritzia ez dira nahiko udakoak, kolore beroagoak nahiko nituzke. Orduan, hemen, prompta kopiatukoet eta jarriko jo. Kopilotea jongo naiz, irudin, eta prompta. Sortu irudi bat udako kolore beroekin. Horia, korala, turkesa, itxasoko inspirazioarekin eta 35 urteko emakume hile horia izatea nahi dut, bale? Orduan, ez zehaztapen. Zenik hausnarketa indet, eta nire kanpainako ikusiete donera markakin ez dato lerrela bat, bale? Horrez gain, jute bagea testua idagokionez, testua oso luzeak eta mezu argiagoa nahi dut, bai? Pentsatuet igual testu gauza asko esan dizkiala hasieran, baina agian hasierako laburpen txiki bat edo gehitzea gustatuko zitzaitela, bai? Eslogan bat nahi dut, udako azazkal estilo berrien bidez, nortasuna adierazi, estilo informala eta emojin bat eukitzea animatua, bale? Orduan, kasu hontan, eskatuko jot, eslogana gehitzea. Demagun gustatu zaitela testua nola da, eta orduan nigun naiz hor aldaketak iten, eta emaitza irabazten. Vale? Orduan hemen jarrita azazkal joerak zure nortasuna istripu. Eta bi emotikono jarrizki adibidez, eta hemen, adierazi zeuzaren hori, udako azazkal trendinarekin. Vale? Orduan, bi eslogan sortu izkia, eskatu jot, eta aldaketa hortan. Hemen adibidez, jazta, emakume hile horia egiten nahi zait, itxasoko elementuk itxasizarra jarriu, koralak, eguzkia, eta ere aldaketak iten joan zait, bale? Orduan, azkenen, ataz hau da ezinbestekoa, guk gure gustoko, lana eta edukia, eta gero azkenen guk justifikazio bat inbar deu edukioi sortze deun bitarten, bale? Orduan, ondoriok eta motivazioa izango zen,
adimen artifizialak asko lagundu diezagukela gure edukiak hobetzen, baina azken erabakia gurea izango ala, bai? Eta gure sormen prozesua dela garrantzitsuna iteiteun edozein lanetan. Orduan, bueno, aldeula edozein ekintzain, ikusi deun bezala, eta adibidez gehituko nuke ere baiak hemen kanbakoa adibidea jarri zueten, aukera hontan hasi, pero hemen ere aldaketak emotikono gehiago nahi ditut. Emotikono gehiago nahi ditut, eta adibidez, check listean irizpide gehiago. Irizpide gehiago izatea nahi dut. Eta generar. Intro emate jaunen lana osatuta utziko luke, bale? Orduan, denak daukate, azkenen behaiekin lanoi eta hobekuntza alorroi iteko aukera, bale? Baina, bai azpimarratzetela informazioa azkenen kontrastatu, iragazi, verifikatu, iturri fidagarrik erabiltzak daukan garrantzia, eta eduki bat sortzeakon ezin deula agindua eman eta emategun informazio iontzat eman. Bale? Orduan, ja gustatu zaitenen, insertarringo nuke, bale? Hemengo titulua horpegatu aldet, eta honek ja testu osoa sortzeit. Orduan, ja dokumentua prestu zeit, baina hemen konturatzen naiz adibidez, checklisten ez diala gehitu, eta, bueno, emotikonoak ere hemen gehitu ditu eskuineko alden, emotikono batzuko bai gehitu itela, baina bestea edu lortu itea, bale? Orduan, bueno, hoi esan da gero adimen artifizialan bitartez eduki hau sortuet, gero kopiloteko irudia erabiliet, lizentziamenduai dagokionez, eta, bueno, pues, azkenen lizentziamentu libreakin dago sortuta eduki hau. Mil esker.